Bueno, ezoiko plenoa aurreratu dugu gile honetara gehien baten ordenantza fiskalaren inguruan fetxakaz dekogun arazoetik. Zer bestela ez ziren martxan jarriko dagoen urtean, hori onartzea zan apurbet premiazkoa, eta horregatik egin dugu pleno. Bide batez, aprobetxatu du interkonexio elektriko egon plataformaren eskakizuna eroteko baita ere, bitaren aldekoa izan zen, eta baita ere hori tratako dugu. Bueno, hasiko da, arteko hartan onarketagaz, alan badago edo arazorik badago komentateko. Hor biak agun direz. Guztariko eta iberekoa. Guk eskartu lehen dugu, idazkariak eginako aleginari, eta horrengo honetan ikusten dugu, eta fitera da, erretatuko hori izaten du, beraz, behintzat hori guztarikoa onartzen du. Eta iberekoa arekin ez da guztu guk hori asko. Altako onartzen dira. Bueno, alkateza dekretuak, zeu zer ikusi duzue Alberto, zer zer egin? Ez, ikusten hemen libero espontanea hori horrela kontratu hori dagoitza esperientzia da eta libero espontak eginiko alegazioak onartu egin direla eta jarraitzeko asmoa dagoela horrekin eta futurak arekin. Orduan auzokidearekin zeukan problemare, hori suposatzen da konpondu edo konponbidean dagoela edo Berak ongi badak izaren barrun dagoetan. Bale. Zer, baldintzak errita gari dauz pligoetan eta guk askotan esan dugu zintzu diren baldintzak. Bale, beste barik interkonexio elektriko ez plataformaren eskaera. Aldeko botoak orduan bilduko biak eta EAJ-ko hiru, kontrako botoa da GTI 2 eta diktamena aldeko esatzen. Bozketara esatzen da akordio hau, zure bakitzen bada zure, lehen bozketa akordio hau. Bai. Azko pinean da, plenoak onartzea, eskatzea Verde Elektrikari bilera bat egiteko bere garaian Verde Elektrikak esan zituen obra instalakuntza eta eraikinen zer eta nola ez duten ordaindu behar, laguntza batzuk emateko aukera. Azken pinean plataformak egin duen eskaera. Bozketaren bilduko, bildu bat aldekoa, GTI hiru ez, EAJ? Bai. EAJ bi, orduan berdinketa dago, alkatearen kalitatezko botoarekin, ez esko. Calidad de las tardes es este. Ordenantza fiskala.
honen gainean zer nahi dugu esatea. Bueno, guk ez genuen nahi proiektu hau, eta gu alkatetzan egon ginen bitartean, ikusi izan. Posten gara EH Bilduren iritzi aldaketarekin, naiz eta ez da atera proposamena, baina uste dugu berandu datorrela. Orain Red Elektrikan ez du kontrapestaziorik emon behar, dagoeneko, kaltea binda dagoelako, eta non geratzen dira gatikako EH Bilduren lerroburuak, ala nola guk ez dugu negoziatuko, duintasuna izan zen haien hitza ez negoziatzeko, beraz duintasuna non geratzen da. Are gehiago, ez da berandu zer ateratzeko. Honetaz aparte, artikulu bat irakurri nahi dut. Ekainekoa da, Erderaz dago, El Congreso aprueba iniciativa de EH Bildu medidas para aumentar la capacidad y acelerar la electrificación de la industria vasca. EH Bildu ha conseguido aprobar en el Congreso un paquete de medidas para responder a las necesidades de la industria vasca y acelerar su electrificación. La moción defendida por el diputado Mikel Otero ha salido adelante en la sesión plenaria de este jueves con el apoyo de la mayoría parlamentaria de la Cámara Baja. La enmienda transaccional acordada con el PSOE insta a impulsar las medidas, mecanismos y modificación regulatorias necesarias para facilitar la electrificación y descarbonización de la industria, haciendo hincapié en las medidas de incentivo para favorecer la sustitución del consumo de gas fósil por electricidad. Entre otras medidas, ambas fuerzas políticas han acordado ampliar los límites de inversión en redes, flexibilizar la planificación de red eléctrica y recuperar las ayudas a la industria electrointensiva. En este sentido, se acelerará una modificación normativa para ampliar los límites de inversión en redes de transporte y distribución, establecidos en los artículos del Real Decreto con el objetivo de cumplir el plan de energía y clima y satisfacer la demanda eléctrica industrial, garantizando el equilibrio entre un mayor despliegue de infraestructuras y una señal de precios competitiva para hogares e industria en línea con el principio de maximizar el uso eficiente de la red. Se necesita más enchufe para atender a la demanda industrial, ha recalcado el diputado Otero. Precisamente, el aumento de la demanda industrial coincide con las conclusiones y recomendaciones relacionadas con el propio gobierno español en el informe hecho público esta semana relativo a las causas del apagón eléctrico. Entonces, creemos que hay una incoherencia aquí. Bueno, hori da gure hausnarketa. Vale, interpelatuta gaude, horretan, bi gauza beriztu behar dugu, EH ez du onartzen, holako negoziaziorik, baina bai aldiz, plataformak berak bultzatutako ekimena denez, guk uste dugu ezaiola arteitzi behar. Besterik ez. Ez da EH Bilduren iritzia, baizik eta plataformak eta urteetan lanean dabilen elkarte baten lanari bultza bat ematea. Eta gero ez dut Mikel Oterok ez du inoiz esaten proiektu honen alde dagoenik, are gehiago Frantziatik energia nuklearra ekartzeko dagoen proiektu honekin bat egiten duenik, orduan ez ditzagun gauzak eraztu. Ez ere, gauza bat da, almena eta beste gauza bat da, behar ez den eta prezioa merketuko ez duen proiektu baten alde egitea, bi gauza ezberdin dira. Vale. Esateriko egin buruz, uste dute proposamen bat emoten duenen zera Bizkaia Konexio plataformari esango diogu, zuzenean informazioa. Osea, ezer ofrezi duten badugu bestela, guk ez dugu principios kontraesanak danoteko guz, logiko da, ez dakigu zelan funtzionatzen den horrek multinazionalak eta horrako obra bategaz, eta lanera badago eretxiak alde eta kontra, eta lanetarik baina herrian, orokorrean, gehiengoa nik uste dut
proiektuaren kontra dagoela. Lógicamente, gatikako bat dago, bueno. Baina dana dela alez, zango dutxut, kontresana hori negoziatzea dago ez, trata dugula eta lehen jota egon zan alde, negoziatzeko alde. Eta horrein bere bai, baina negoziatzeko alde beti manteni duzu zuen, baina beste kontresan pilo bat duzu ez horren ningura. Osea, que se inori plataformari ezer esan barik egon dea. Eta badakigu egon zarela zu esan aldea orokorrean, honintzen epokan, egon da negoziatzen gaztelefikaz kompensazio hori buruz. Bera ez dago ondo esatea. Hori ez da kontrasan bat. Hori ez da kontrasan bat. Ez ba, esan gurut, inori plataformari ezer esan barik. Hemen planteatzen da plataformak egotea. Desberdina da, esan gurut desberdina. Baina dana dela, ondo dago. Urroko puntueia ordenantza fiskalan inguruan da. 2008ko ordenantzak proposamenak eskatu genduzen plenorako, ez dakit edo harin egin dugu konvokatoria plenuna edo zer pasadan, baina inolago proposamenik ez da egon, eta guk egin genduna, apurre ganetik prestatu genduna, hori geratu da onartzeko edo ez estatzeko. Bosgarren puntua da, bigarren puntua da ordenantza fiskalak orokorrean. Bai ba, legoarena ordenantza fiskalak orokorrean horretan dago. Euneko bia, igotzen. Bai, hori bere proposamena geurea da, ez da, hori da, orduan hauze diktamen bat egon zen, eta diktamen hau azken finean ordenantza fiskalak orokorrean zabortasana urrengo puntuan dago, KPI-aren, IPC-aren bilakaera hartu neban nik Agustutik datorren joan zen urteko abendutik Agustura zegoen azkenengo indizea gurrian komisioan egin eta euneko bia IPC-aren evoluzioa, KPI-aren bilakaera. Orduan, zabortasak gero tratatuko direz, baina zabortasak izan ezin besteak, 2026an euneko bia egotzea da diktamena, hori tratatu zen, eta komisioan alderdi guztiak egon hartu zuten. Hori, orduan honen ipintzen dugu berriro plenoan jartzeko hasierako akordiori zabortasak izan ezik, gainontzeko tasak euneko bia egotzea. Orduan bozkatzen dugu bildu bat zentzen. Alberto bai, eta ikuak. Bai. Eta erajota, bai. Eta orduan, bai. Hasierako sonatzen da, bidaliko dugu betiko lez, Bizkaiko aldizkari ofizial ere jarkia, 30 lanegunen informazio publikoan egon behar da. Informazio publikoan dagoen epe horretan alegaziorik ez badago, definitiboki onartutzat emango da orain onartu dena, eta saiatuko beha urtarriaren baterako indarrean hauek sartzen. Denbora, osta ibiliko beha. Bosgarren puntua, zabortasan igora euneko 15 izan zen proposamena egin genduna, eta ez da egon hor bere inolako planteamendu desberdinik, ez? Komentaren duen zelan alboarbietan eta egin direla proposamenak euneko 20, euneko 50 bere inkluso entzun da, gu planteatzen dugu euneko 15 ja nekotxu da, eta horren inguruan progresibo paratea rekomendazio edo aginduak Europatik datozen aginduak betetzeko. Baina, hasiko gara aportarronka, progresibo. Hau ere, diktamen bat egon zen. Eguneko 15aren inguruan. Eta diktamen esan zen aldeko botuak erretiko bi ordezkariak,
eta abstentzioa EAJ-ko 3 ordezkariak eta Bilduko 2 ordezkariak. Orduan, diktamen aldekoa izan zen, orain agiko dozue da, berri goera onartzen dozuen edo ez. Orduan, bozkatzen da mesedez, Bilduko. GTI. GTI hiru bai. EAJ-ak? Bai. Zure bai. Bale. Orduan, Guk gure kontrako bozka ikusita ere, proposamenak eta egiteko gauzak nahiko estutu dira. Bai, 15% igoera hori pagatzeko prest eguneke baldin eta herritarren poltsikotik ez bali pagatuko osoa. Hau da, ordainketa erdi baina 7,5% herritarren poltsikoetan eragin eta gainontzeko 7,5% udal funtsetatik, udal fondoetatik kubritzea. Dagoen zulo hori. Formula bakarra baldin bada herritarrok pagatu behar dugula zulo hori eta horrek ekartzen duela aldeko bamosteko igoera. Gure poltsikoaren herritarrok poltsikoaren horren kontra daude. Baina pagatzeko formula baldin bada herritarrek 7,5% eta beste erdia udal fondoetatik egitea ordainketa, orduan prest geundeke baiezko bozka emoteko. Kontuan izan da hemen, kontuan izan da honek ere, gugan ere, neko txo kontrasan, esan ninduen aurreko batean, tabla rasa, edo kafe para todos, hori da formula, ez da berizetaret egiten, sortzen den Saramaren araberako progresiorik ez dala egiten, horretarako ere egun enpresak eskaintzen dizkigun medioak edo bitartekoak ez dira beharkoak, hasteko edukiontziak organikoa eta errefusa berizteko ontzirik ez dago momentu honetan, hainbat kontu dago tartean, baina nik uste dut, asko zuzenago izango ditzateke ordainketa. Zerbitzu publikoa, defizitario hori pagatu behar da. Zein pagatu da hemen gakoa. Eta gainera, epiko dugun, gutxi barru epiko dugun, zentzaziorekin. Okerrez pagaude, jendea kesuiliko da, ontzien irlak direla eta. Epiko dugun pertsepzioa da, gehiago pagatuko dugula, zerbitzu kaskarrago batek truke. Orduan, ez dakit bide hori aztertu aldan, enpresa jaso behar duen diru hori. Ordezkariek jakingo de, ordezkariek batzarretara joten direna jakingo de gu baina hobeto. Osea, baina ez badire joten, erreza ez da, enteratzen. Bueno, baina da, horre, momentuz ez datela, bere garaian kontako egin bat ere, izalantza ez nazartuko horretan, zu dinosu zergatikoak egin jolasteko, herritarrak, azkenean udalak, mankomunitateri ordaintzen diona, herritarrak 150 ordaintzeko, eta udalak. Zulo hori estaltzeko, zergatikoarekin jolasteko. Osea, zerga kuotarekin jolasteko. Azken finean hori egin gendun 1,5% igoera. Izan gari 1,5% igoera eta gainontzekoa udal fondoetatik. Kulturatik kendu, edo beste leku batek? Ez, remanentitik. Beste gauza batzuetarako remanentea erabiltzen da. Horretarako zerretik ez. Suposatzen da, remanenteetako beste komertzio bat. Suposatzen da, udal gobernuak bultzatu nahi dituen gauzetarako erabiltzen da. Alberto, dano dakigu hemen defizitarioa ez izatea basura dela objektiboa Europa guztia. Eta horret dire kondezinoa. Eta horregaitik hasi da. Ez dakit hau da... Eta hangatiken haren populistea hau zarela urdulizen baino. Ez dakit hau da. Ni momentu honetan urduliz, nik naiz urdulizen bizi.
nik herriko gauzei begiratzen dio. Bai? Eta Europa aipatu duzu ez dakit hau da dugunea, baina Europak bestelako neurri batzuk ere bultzatzen ditu. Bai? Hori dan egin bitartean zer, egingo duguna da, pagatu, jazta. Eta enpresari ez eskatu. Hori egingo dugu. Eta datorren urtean zenbateko igoera izango da. Ehuneko 20koa, bueno, eta neurririk ez hartuko, bitartekorik ez duelako jartzen enpresak. Ez dakigulako momentu honetan zenbat zabor sortzen dugun, eta horren daturik ez daukagunean, zelan jakin hori beto dugun ezin badugu betu, ez badukagu horren datua. Zelan? Europak horren gainen ere asko esaten du, baina ez du balio Europa aipatzea, gero neurri hori bultzateko asmorik ez badago. Guk neurri hori bultzateko asmo badaukagu. Eta nik gehiago sortzen baldin badut, gehiago pagatu beharko dut, albokoak gutxiago sortzen badut. Horretarako biderik momentu honetan ez dago. Bide horiek aztertzea eskatzen dugu. Baina, udalak zergatik finantzatzen da. Gaur defizitarioak izateko zergatik egon beharko luke, dituzke. Uste dut, Hemen defizitario nor da? Nor dauka defizit hori edo nor dauka faktura pagatze behar hori. Guk herritarrok edo udalak. Udalak fondoak ditu Zastarra, zaila izango da. Bai, baina, Mankomunitatea dago, eta zuek bultzatu duzuen mankomunitatea, ez gara izan. Bai, Azken finean, udala herritarrok gara, Populismoa dara tragatzen dago, baina. Bultzatu dugun mankomunitateko estatutuak ondino sinatu gari dauz. Bai, Orduan ez esan gu bultzatu dugun. Gu bultzatu dugun. Baina, udala herritarrok garela. Nahi dut esan, azken finean da... Udala ez da ente pribatu bat. Baina zenkatu, zastarrak ordaindu behar du, eta besteak beste, hori da gure. Zastarra ez da subjektu paganini, zastarra ez da subjektu paganini. Gu gara, subjektu paganini. Bueno, esan bezala, onartu eginda, erretiren eta tokarko galdekago bosketin. Lehen esan dudan bezala, bidaliko dugu iragarkia boletin ofizialera eta 30 eguna bidez lan egunez. Jendaukean informazio publikoan egongo da. Informazio publikoan dagoen denboran epean erreklamaziorik ez badago, definitiboki onartutzat emango da, oin hasierako onartu dozuen igoera hau, tasak 2020, zabor tasak 2026 urtean, 1,5 igoera, bale? Bueno, eskaidak eta galdera da azken egozera, proposan egin bada duzue. Udal batzak bidea, mesedez. Zein? Korporazio eskaidak eta galdera, mesedez. Bai, ni baduzka galdera batzuk. Lehenengo gauzea esteguna da? Osteguna. Zein egunetan egiten ziren plenoak, horren dela hilabete bat jaso nuen eta arrazoi bakarretan zen, hemen badau udal akordio bat azkenetan egiteko bilkurak. Oikoa ez nahi esan nuen, bilerak zerretik ez. Oikoa galdan, Zenbat aldiz egin da, hori ere niri galdetu zen iratean, zenbat aldiz egin da oikoa bilera bat ostegun batean? Baina goratzen, baina... Uno. Ostegunetan eta martitzenetan egin dituzte. Bai, berri egin zaldi honetan. Noiz jaso zindu nire deia, ez dakit ikusi barko, Zein deiari buruz ari zara? Lehenengo deiari buruz esaten zuena urriaren 24an geneukalaka plenoa? Hori buruz ari zara? Hori en todo caso nira... Sinatuta dago. Zu sinatuta. Urriaren 24an. Pasadan ostiraldean egin. Alkataren akatsa hori nira katsa. Bueno, nahi duzuna. Lehenengo deialdia urriaren 24an dago. Bigarren bat, urriaren 29an izango zala, baina deialdia 30an. Aurretik bidali nuen edo ez, Arantxa, Bidali, baina bidali zen. zer galdera, ia arazori badago egun aldatzen. Nora, nori. Zuri ez? Ez,
Nik ez du jaso, bestela esango nuke... Zinegotzia, talde guztiri, eta talde hori batera. Guretzako, bestela hemen nire kidea den izuzko, hemen egoteko aukera izango dute. Bai, berez, azkenean... Ba, esatea baina ez dugu ki, ze beste egun batean... Ba, nik ustailaren 30 egin nuen bezala, nik ere eskatu nuen egun aldaketa, eta kri. Eta erantzuna ez espera bat, eta egitea azkenean. Baina orduan Alesek esan zuen, berak ezin zuela egun horretan. Baina orain ez dut izan erantzunik. Egun horretan, bi izan ginen, kale ginen nuela. Ezin izan genuelako etorri, 30-ean. Beste egun batean egin da, agian, berak kale egin, baina beste bi horiek etorrian izango ginen. Ja, hori berbain berda. Berba egin da zegoen eta mesua zuk egin duzuna esan duzun bezala nik mesua botan nuen eta batzordu batean hemen komentatu. Eta erantzuna izan zen, ez azkenetan egingo zala. Hori da akordua. Eta nik onartzen dut zure eskumena dela nahi duzun egunean eta hortutan jartzea osoko bilkura. Baina orduan ez du bari esatea, hemen gauz akorde batzuk txinatuta. Alegin duten gara, danok ondo dekogun ez du erantzunik emon, nire ordenadoren ez da sartu inola erantzunik. Eta hori zen, eta bide jaldi ez behar izan dugu bidaketarako. Bai. Eta gero, akordio, oiko osoko bilkurak, hileko azkenengo gertenen ipinizian, pleno ordinarioa. Ibelikoa izan dena eta azaroan beste dago. Hore, venga, besterik? Bai, eskolaren gainean zozer bat egu, bihar bilera bat dago, kerretan dago? Bihar dago, bai, konponketa, urkentzizko konponketa, banantzeko bai delegaritza eta bai gure artean. Bere momentuan planteatu zen txostenari nahi. Gabiltza gauza batzuk egiten, txostenetik kanpo dago zena bere bai, eta, bueno, azken baten ayuntamienturi beti interesauzku edifizioa mantentzea eta hori. Ba, bihar egon goa. Dani, Juankar eta Neugoaz. Nahiko genuke, horren hilabeteko batzorretan hori beren lege itzerratzea. Atzoko biharko daukazuen bilera hori, gaiua denean, puntu izatea. Eta azkeneko galdera, zer badakigu autopista elektrikoaren gaineko eta prohibizioen gaineko. Mugu ez dut emango duzula informazioa baita guzuek, baina nahi dut jakin neudala obren etena dagoen ez dagoen, eta horren gainean zer informatua duen. Obren etena edaliko, zer? Hori juzgaduen eskuan nagoen da, eta? Erabakia urak hartu zuen, inicialmente, baina juzgatu egizago ondi garen ezer denuntzi digul. Zehatz behar zein da, salaketa horren ningunan Alberto Galdera. Orain momentu honetan, normaltasunez lanean ari diren, edo nola baiteko debekua duten, edo oskoko duen, enpresa. Urak kondezinoak ipiniko dut, eta... Ipini dauz. Ipini dauz eta... Proiektu bat eten egin zuen, suspenditu egin zuen bentenetan inguruan, urak, baino beste proiektu bat aurkeztu gaur elektrika, eta suspensioa levanta hogeita. Urari dago kienez bintzat. Beste zerlaketa bat. Ya ha levantado la suspensión. Bai, ulertzen dut euskaraz. Bai, hori da, salaketa bat egon zela, suspenditu egin zuela autorizazioa urak, bere eskumenari dagokienez, eta orain beste proiektu bat, beste agiri batzuk aurkeztu dituela Red Eléctrica, eta urak suspensioa egu. A ber, suspensioa kendu egin duela, vamos. Bai, benen ondotzu bat, berrik. Baina, bentuenika erabiltzen... Bazten dana, kontu gehiago ez da egin egon zera. Horaketarik edo izurketarik edo
Atzen kontu barik egon dira, jo, eske hori horren eskunda. Bai. Azken hori galdera. Aurrekontuak eta negoziatzeko bilerarik aurreikusten da, edo... Bai, aurreikusten da, baina momentua dago hasteko horregaz, eta da aurre txostena egiten dana, provizionala, baina gutxien guia bat egiteko, hortik aurrera, eta gutxiko dugu hilean barruan lotuko. Aurre proiektu baten gainean arituko gara. Eta azkenik, ez dakit, datorren urteko aurrekontuekin zer ikusiko duen. Ez dakit, frontoiko aurrekontuen eskari horiek zelan dauzen, horiek gara izikliko garen oingo urtean gauzatzeko, edo datorren urteko aurrekontuetan norabaiteko isla izan behar duen horrek. Proiektua egiten dago zera, argitu da. Ni artepekin ez nago horretan, eta... Barkatu, baina nik ezin frontoia udal, frontoia... Dani dago egiten txostena, baina danik eta langileak... Detaile guztikaz, kontratazioa eroteko, ze bestela deklarazion de intención ez dugu kontratatuko hori, ez dakit. Eta bakilea edo gehiago batik. Ikusten lan arriskoa da, hor gorretan zen, 55.000 euroko partida hori, oingo urte honetan ezin bada gauzatu, ez da batuko. Ez da galduko. Itxatzen egiten da, datorren urteko... Inbertsio bada eta inkorporatu dezaken. Aurre proiektu horretan mesedez, duda da... Ez da dia izan bultzatu beharko zer, inbertsio bada. Duda izan lehitike, falta lehitikela hor kantidadera bat, hor justo egotea hori lehen onartu dugune, artera onartu dugune dirua, kopurua. Orduan, asuntua da proiektuak berak definiko dela gutxi gora bera, zehatzago, zein izango da kostua. Orduan, jokatu aldugu aurrekontuaz hori falta dana bere sartuteko. Aurre proiektuan nola esateko, aurrekontuen aurre proiektuan jasotan godi 55.000 euro horiek, horreko diferentzia baren bat, edo modan, proiektua osatzeko. Ados. Horrekontuen gainean, Mikel, proposamenak daukazuen saiatzeko norabide berean lan egiteko? Azaldu, zintzu. Baina, horrein ez dutzu desango, ze gauz, fase baten, zuen bere... zuen bere, hori komentaren dut. Badeko zuen proposamen... Biderara horrela zetortzeko... Bideratu den dugu... Horrela zetortzeko... Biderara ja gauze konkretuak izango dira, eta ja ubiko duzue izela, denbora falta bego prestatzen dabil, eta... Baina... igual... Guri gustatuko litzaiake... izatea... lantzeko... Horre zer asko nik mingo txutek geuk planteatzen dugun zerrenda pendiente dagozan gauzek eta sartu alduguzenak zeratan, aurrekontun barruan gero modifikazioan bidez egongo dira gero bere posibilitatea, baina aurrekontuan sartuteko posibilitateak izango dira konkretu. Horrein dela bi aste, ohar informatiboa agertu zen herrian, gaztetxoko langilei buruz, eta honen gainean zalantzak ditu. Azaldu dezakezue... Nik ez dakize horretaz ari zaren. Nik bentsat ez da. Esango dizu. Bueno, sobre los trabajadores del Gaztetxoko, ¿no? Hay una licitación, se acaba el contrato, bukatzen da, erabiltzarekin dekogun kontratua, eta lizitatu dugu,
a ver ze enpresa nahi Ez duena dugu prorrogatu eragintzen. hori da. Ez dugu prorrogatu kontratu. Azkenean aurkeztu da eragintza, uste dut, ez? Lizitazioa hor dago, baina guk ez dugu prorroga egiteko aukera geneukan eta ez dugu prorrogatu. Hori da, ez da realitatea. Eske gauza da, Berneron gertatu zana ez errepikatzeko, enpresa irabazleari eskatuko zaie ala nola los protocolos de buen trato, los protocolos de espacios seguros para el menor, las titulaciones a los virales. Oye, enpresa berak bideratzen ditu gauza guzti horiek, eta ez hori bakarrik umeekin lan egiten dutena, eduki behar dute papel de hartzena de no antecedente. Bai. Ja, bilatzen badut. Certificado de penales. Eso es. Bai, administrazio publikorako danak seguramente zereko bere kumpliroko beza. Baina gero dago la Gazte batzordea irakurriko dute. Los trabajadores del Gaztetxoko serán miembros activos de la Gazte Batzordea. La Gazte Batzordea estará formada por miembros de ambos grupos, monitores, padres y un representante del ayuntamiento. Hauek ez dira enpresa horretako langileak. Gazte batzordeko pertsona baino. A ver, zu gaztetxokora sartzeko, zu graba gaztetxokora sartzeko, denboraldia zabaltzen denean, zuk sinatu behar dozu papel bat. Nolabait gaztetxokora sartzen direla, adingabekoak direla. Orduan, zu enpresarekin, egia da, egiten duzu jarraipen bat, bai, enpresa berarekin, egiten ditu memoria batzuk egin behar ditu, hilabetero, udal bezala, bere enpresa nola dikoan, eta bertan langilearekin, ere bai. Hor da, como un equipo multidisciplinar, adingabekoekin lan egiten dugulako. Orduan, baina hitz egiten daude, enpresa berak, osea, gaztetxokoko langileak dira, enpresa berak dakarren langileak. Hemen edu jartzen hori. Eta gazte batzordea eratzen da, gurasokin, zezuk, a ber, zu gaztetxokoan arau batzuk daude. Arau horiek egiten dira, gurasoak, helduenak eta udalarekin batera. Zergaitik, zezuk udalak egiten baditu arauak, danon artean egiten baditugu, errezagoa da, arau horiek mantentza. Orduan, batzorde hori horretara esaten du. Osea, gaztetxokoa enpresa berri bat badator, arau horiek eratu behar dira. Noiekin jara doazen gazteekin, bai? Bolontade daukan ama batekin, baina esartzen nahi arau hauetan, baina danon artean eratzen dira. Enpresa, udalako representantea eta gazteekin. Nolabait, 9 urteko gazte bat ez, baina 14-15 urteko gazte batek hori esan nahi du. Legoak dira orain arte, horreko lehentzatietan. Bai, hori esan dira berdinak, osea, hori da korta pega. Eskatzen duena. Ondo dutxartu, ez du dira ino. Berrikuntza da subrogazioa. Hori bai. Igaz dekretu, inskribatu eta publikatu egin zela horreko jaurlaritzako lan eta enplegu sailean hori. Eskuhartze sozioaktiboaren hitzarmen hori, eta orain subrogatzeko oingo langilea subrogatzeko eskubidea dauka, eta horregatik lizitazioan ipini dugu tabla de subrogazio. Eta hori bai da berrikuntza. Igestik aurrera intervención social, convenio errengatik, por el convenio de intervención social, tabla de subrogación ipini dugu. Hori bai. Azkena, galderak eta horiek argituta, pasaden bariko, pasaden ostiralean, horriaren 24an, udalgintzako kontseilu nagusia egin zen, informazioa badaukat, dagokienari, udal gobernuko dagokienari pasatuko dira. Eta denborak eta egun batzu barru, ja, betiko artean.
Ebengo de, no sé,